hemen ikusten ditut gazte batzuk, ez dakit aspertu tala ez, baina. Eixo, zer moz? Ondo? Encantada, qué ilusión. Ze, ondo? Bai, Ze, familia do? Bai, bueno. Bai. Eta lagunak. Lagunak eta ze, ben aspertu tala? Bueno, bai, pizka bat. Igual, bai. Ba, nahi baldin mozuen nekin ondo pasa? Bai. Nik hori, beha, ziortatzen dizuet, eta horretaz gain, jak diru irabazi. Inen dugu ordu? Bai, nortzok, a ber, ze Laura igual... Andrea eta Igual, zue binok, helduenak. Bor, venga, bor baietz, taga, neska, taga. Bona, ber, naiziko aldera, izenak? Ina. Ina. Bai. Ina. Maria Ignacia. Maria Ignacia, hombre, Ina, eta zu? Andrea. Andrea, Ina eta Andrea, zertzak, kuarrilakoak edo? Kuarrilakoak, que majo. Bueno, ba, gora bihotzak eta gora burmuina eta gora burua eta gora dena, bale? Bai. Sortion, 5 minutuak eziko dira, ja, zertan aritzen da Mark Webber. Mark Webber. Nola deitzen da? Mark, zertan aritzen da? Ah, bai, aritzen da Mark Webber. Mark Webber, segi. Mark Webber, zertan aritzen da? Zertan aritzen da Mark Webber. Formula 1, ez da? Bai. Formula 1, Formula 1. Bat formula? Bai, venga, denbora. 18 segundo. Bueno, bai, ondo. heldu eskutik. Eta sí, nire eta ni ere heldu, hola zen. Eta zen erantzuna da, bat formula. Oso ondo, bai. Bai, ba, zuzen, oso ondo. Mark Webber, oso ondo, txapela ondeia. Jak? 20 euro. Oiukatu, urbildu, nahi duzuna. Baina nire ekarri beti erantzun zuzena. Eta ni pres, eta gustora gainea, diru emateko pres. Ados? Venga, jarraitu behar dugu, denbora. Ze izen zuen 2002an Galiziako kostan ondoratu zen petrolio untziak. Ai, Ze izen zuen, bai, 2002an Galiziako kostan ondoratu zen petrolio untziak. El petrolero, ai, Galizian, ondoratu zen. Segi, galdetuak, segi txikieta. Prestige, bai, venga, denbora. Ba, bai, lexakan nire da prestige. Prestige, verdad? Oi hartzen ere bai, prestige, esaten hemen da, prestige. Baina gu, oie. Izugarrizko triskantza entzun. Bueno, ba, nek izena eskatu dizut, prestige bota. Zuzen, oso ondo, 20 euro. Venga, jak. Bertze bai. Zegoan dos? Agur, Agur, nahi mazte jarraitu lasai. Zurekin. 40 segundo, horre gizon altore hori izarra, zuesan arra. Bai, hombre. Ez da jeloskor jarriko? Bueno, ez dut uste, baina, bueno, normala izango litzateke, bai. hombre, zurekin. Nola dizena? Juanma. Juanma, bueno, gero horrentuko naiz. Venga, denbora, nola idatxiko zenuke zenbaki erromatarrez 1382. 1382. Larogei eta bi. Izkiak esan. Venga. Bi mila eta lar... 1382. Esan nazen, zenbaki, dime. Bat, iru, sortzi bi. Zenbaki erromatarrez. 1382 zenbakia. Bat, iru, sortzi bi. Zuk ez duzik hasi hau eskolan. Bat, iru, sortzi bi. Ez? Erromatarrez, ez? Gure garaietan bai, eskolan eta ikasten genuen. A ver, mila, nola da, erromatarrez? Irupalo. Mila. Ez que bera daki, baina primeran. Alde jarri, mila. Badaki, baina eskelio bat. Mila eta irureun? Mila eta irureun, bat iru sortzi bi. M, irupalo. Mila, irureun. Irupalo. Larogei. Tabi. Bertzela paso egin, ze ja, 2 minutu da gehiago ja, ez da zaila. La L. L. Ya está. Iru X. Hori da. Pues ya está. La M, iru palo, la L y luego iru X eta 2 palos. Bai, M eta iru palo. Eso es. M eta iru palo. Es. Es que da irureun. Da iru. M eta iru zer. Iru palo nola da eun. Iru. M. Iru C. La L eta. Bipalo, no? Bipalo. Iru. 80. Larogeita bi da, larogeita bi. Iru palo eta bi. No, joder. Tía, pasa que vamos al mismo tiempo. Iru eta mar segundo. M, iru C, L. Hoi ja, 1350. Eso es. Falta dia oinikan, bertze. Iru, Falta dia oinikan, bertze. Zer?
Hogeita hamabi falta dira. Hogeita hamabi. Hiru palo eta bi palo. Osea, hiru ekiz Hiru eta bi ekiz, palo. hiru ekiz eta bi palo, bai. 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 Denbora. Jo, txalo bat, txalo bat. Bioro, zer da hau. Izterri ditan. ¡Qué horror! A ver, oen, lasai, a ver. M, hiru C, L, hiru isa eta bi palo. Bai, da zuzen. Jode, kostata. Txalo bat. Txalotu. La lei. 60 euro. Seguro, bai. Bueno. Ondo dago. Bueno, ondo dago. Oin gane, bueno, minuto terdi. Bueno, berriz ere zenbaki erromatarrak. Joda, zenbaki erromatarrak. Kasu honetan Borrokatzen ditu. kasu honetan, 2 milioi, 900. Oi, por favor, Oi, aurtoia jarri dula. Bueno, zenbaki erromatarrak ez, baina denbora. Nola ditzen zaio film bateko argumentuaren laburpenari. Laburpena ez. Argumentuaren laburpena. Argumentuaren, pelikula baten argumentuaren laburpena. Filme bat, pelikula baten laburpenaren laburpena, pelikula batena, nola ditzen da, bai, nola esaten da, bai, esaten du. Nola deitzen zaio, gioia ez. Gioia da eta laburpena da. Gauza da testua, gidoia... Sinopsis, bai. Denbora. Que boba da, urduritasuna, sinopsis erreza da, hori bai zen erreza. Erraxa bai etxetik. Bai, Du hain itxera inoko zineak, baina hain sinopsis. galdera erraxa minister gutxi dakite. Bai, ez da me. Bai, Orduan, argumentoaren laburpena nola da? Sinopsia. Bai, zuzen, sinopsia, oso ondo. Gidoia ez dakizten, horrek ez dakizten esaten zuen. Bueno, beste bat inbardio, bale? Denbora, nortzen pianista filmeko aktore nagusia. Pianista, pelikulako aktore nagusia. Aktore nagusia. Bai. Nola ditzen da piano, eske da, pelikularik Pues galdetu edo paso egin edo nahi zuna. pianista pelikula. Zein da, nola esaten da, protagonista? Lauterdi pasata. Jo, zein zen? Emakumia ez da? Ez, giza semia da. Eta... Giza semea? Bai. Alaba, bere alaba? Ez, giza semia, gizonezko bat. Adios, zein da? Ia, Espainiako neska batekin ibili zen garai batean. egin. Hori. Venga, El pianista, a ver, nola deitzen da? Euskera bakizu? Euskera bakizue? Pelikula, el pianista, zein da protagonista? Gizona, Bakizu zein dan, ez? El pianista pelikula. El pianista, no? El pianista pelikula zein da? Hoizie da, este es el Adrian Brody, coño, Adrian Brody. ¿Dónde está Julen? Julen? Bere, utxadator, korrika. Venga. A ver, kaso. Adrian Brody. Denbora. Es que usted no sale al piano. El piano. Ni con el piano. El pianista. Banekin, hombre, ahí. Irudikatzen zu bere aurpegia. Hombre, delgadito, bai. Baizu zer gertatu zaizun? Oainik nahi pentsatzen zenbaki El erromatarretan. piano, bai. Ez, zenbaki erromatarretan nahi pentsatzen oainik. Piano, da gehien gustatzen zaidana, el piano. Bueno, el pianista, aktore nagusia, zein zan, galdetu dizut, eta Adrian Brody, bai, baina txikietas. 5 minuto eta 40 segundo erabili behar izan duzu, beraz, ezin dut ontzat eman, ze pena. Oso, jak, 60 euro. Lehendabiziko lan egina. Vale, Horrekin gero da aukera bat. Eta beste bat, proba bat egin. bai. Zer? Venga. Bai. Ingo zordon? Hombre, Bai? bai. Bor baiet? Venga, ala. Oso ondo, venga, proba eta beza gertatzen den. Hasieratik garbi zenuen proban partatu bat zenuela. Hasieratik izan duzu, eta gero bikoiztu, bueno, bikoiztek aukera daukazu orain. 60, gehi 60, 120 euro jokoa. Horretarako proba bat dituen behar. Zein izango te den proba. A ver, Zure karnetaren zenbakian ze hizka agertzen da. Zein da hor dagoen hizkia? Letra, zein da letra? P. P. Bai. Helbura lortzekoin nahi duzuna, Oiukatu, ez dakit hemen megafonia ote dagoen onbatxe, erabili megafonia nahi duzunaekin. Bai. Baina nik bihar dut, bi pertsona, Bai. edo beto zan da, bi karneta edo bi karneta, bi nan, Bai. bi karneta, nun Agertzen. P hori agertzen den. Bi. Bi pertsona, yes, you can, ¿Qué es yes you can? Zer da yes you can? Obamak esaten, yes, we can. Obamak esaten hori esaten. Esan behar den yes you can. Txantxetan ari daizela. Sorte hon, bi karneta, bi P, eta guztia egiteko,
1 minutu. Venga, oiukat. A ver, una P en el DNI. Badakazue la P es la P. Edo altuago A esan, ver, la P ozenki esan. es la P. Badakazu la P en el DNI. P es la letra. A ver. Dakazue la P en el DNI. No tenéis la P de la letra. Sí, Es la la P. P. La P. Este. La P. El carnet, sudakazu la P en el carnet. Bai. Bat. A ver, sudakazu la P. En el carnet, ¿tenéis la letra P? No. Tenéis la letra P en el carnet, la letra P en el carnet. Bai, lotxatia ez da, Bai, izan, badakazu la P, es. Azkarra bada. Es. No. Badakazu la P en el carnet, dakazu la P en el carnet. En el carnet de identidad, la P. La P, su eres... Uy, ¿quién tiene la P? ¿Tenéis la P alguno? La P en el carnet, termina en la P, el número del DNI, badakazue, DNI. ¡Ay, corri! Dakazue la P. Bilatu. ¡Ay! A ver, dakazue la P en el carnet. Tenéis la P en el carnet, la P. Tenéis la P en el carnet, la P. P en el carnet DNI. ¡Ay! Badakazue, tenéis la P en el carnet, la P en el carnet. Bai, hemetxe. P zenbakia. La P ninguno. Lehenengo La P en el lortuta, carnet, oso la P en ondo. el carnet, badakazue la P en el carnet. ¿Alguien tiene la P en el carnet? ¿Tenéis la P en el carnet? ¿Tenéis la P? Zein daka. La P, zein da. ¿Dakazu la P? La P de Pamplona, la P. ¿Tienes la P? En el DNI, la P, la letra del DNI, la P. La P, la letra P. ¿Tenéis alguno la P en el carnet? La P. ¿No tenéis la P en el carnet? La P en el carnet. ¿Tenéis la P en el carnet? La P en el DNI. La P, Sí, por favor, la P. La P de Pamplona. La P, ya está, el otro. ¿Dónde está el otro? Va acá. La P. Pamplona. P, vai. Eman, ¿tienes? ¡Corre! ¿En el carnet? Ah, vai. ¿Dónde está Julen? Corre. ¿Ya? Uy, ¿dónde está? Julen. ¿Dónde está? Bator. A ver. Julen. Que no lo veo. Erori gabe. A ver. Ja, joder, denbora. Baina zema lortu dituzu. Txalo bero bat. Ez dut ikusten, a ver. Bueno, lehenengo P hemen, konprobatu du. Vale, bai. Zara hori zer, mundu guztiaren eskatu dizu karneta, o zer? A ver, P bat lortu du. Q, hau ez da P. Fíjate. Honek ez du balio. Hone balio du. Ez di baizik da iru, proba gaindituta! Denbora barruan gainea, 26. Zorionak, eska. 20, 40, eta 60. Gehi, bere 60ak, guztira 120 euro. Txalo brava, zorionak. Eta mesedez, norbaitek galdu baldin badu karneta, galdeuta hemen. Ez dakit nun dagoen. Hone du, ez dakit nun dagoen. Eman didana ez dakit. Hemen. Karneta, Ai, merketa ona. Julen. Ametxe. Ez da zuria, ez da. Eta bezki ez da. Ba, torri, Ez da argazki. Eskerrik asko, nahiz argazkin atera? Eskerrik asko, Da, jarri hementxe, oso ondo. Eta zuei esker, beste neska bat. Zuei esker, Venga. 120 euro, oso ondo. Hain esan behar dio, 5 baiet guztiok, bale? 1, 2, 3, 4, 5 baiet!